Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri arratsalde honetan Windows eta Linuxen aurrean dauzkagun hitzaldi honetara. Hitzaldiaren izenburua dion bezala, pixkat Windows eta Linuxen arteko desberdintasunen inguruan hitz egingo digu. Bakoitzak bere alde onak, bere alde txarrak dauzkate, baina goeraren araberan agian Windows nahiago dugu edo agian Linux nahiago dugu kasuaren araberan, bale? El Windows sistema eragilearekin hasiko gara, baina lehenik eta behin sistema eragile bat zer den jakin beharko genuke. Orduan, sistema eragilea pixkat laburtuta da fisikoki daukagun hardware hori edo pieza fisiko horiek nola funtzionatu behar duten esaten dion software zatia izango litzateke. Hemen idatzitako bezala hardwarearen baliabideak kudeatzeko aukera ematen duen software nagusia da. Eta software aplikatzeko programa zerbitzuak ematen dizkie. Mikroprozesadoreak erabiltzen dituzten gailu elektroniko gehienak, erabiltzaile interfaze grafiko baten edo leiho kudeatzaile baten edo mahaigaineko ingurune baten bidez maneiaturik daude. Azken finean, sistema eragilea mobilen Android daukagun bezala edo iPhone bat izan ezkero iOS sistema daukagun bezala, ordenagailutan sistema eragile ezberdinak dauzkagu. Adibidez Linux, Windows, Mac OS, Unix eta beste asko ere badaude, baina gaur egun erabiltzen ez direnak edo hain ezagunak ere ez direnak. Gaur aipatuko ditugunak edo ikusiko ditugunak Linux eta Windows izango dira. Orduan, sistema eragilea izango da, dauzkagun ordenagailuan dauzkagun hardware zati horiek piezak nola funtzionatu behar duten erabiltzen dion programa nagusia da. Eta nolabait berarekin lan egin ahal izateko daukagu interfaze grafiko bat, non daukagu eskritorio bat, ikono batzuekin, karpeta batzuk, gauza horien bitartez nolabait dauzkagun hardware zatiekin lan egiten dugu. Orduan, Windows sistema eragilearen ezaugarri batzuk aipatuko ditugu lehenengo. Windows sistema eragilearen lehenengo bertsioa 1993 urtean sortu zen, baina 1995 arte ez zen merkaturatu, beraz ez zegoen erosteko aukera hori. Sistema eragile hau MS-DOS sistema eragilean luzapen moduan atera zuten, MS-DOS sistema eragilea bazegoen aldez aurretik, eta hau nolabait horren ardatz bezala hartuta, Windowsen lehengo bertsio hori garatu egin zuten. Hurrengo bertsioetan ere MS-DOS sistema eragile bezala ez edo, sistema eragile txiki bat bezala zetorren Windowsen barruan. Sistema hori, danak kode moduko sistema eragile bat zan, dana nolabait pantalla peltz bat zan, letra txurin edo koloretan, eta dana idatzi beharra zegoen, karpetan honetan sartu, begiratu ze karpeta da zegoen, dana nolabait linea kodigotan ikusten zen. Ez zegoen grafikoki karpeta bat ikustea edo argazki bat ikustea, baizik eta dana testu moduan agertzen zen. Lehen bertsioa Windows 1.0 deitzen zen, eta gaur egun Windows 10 bertsioan gaude. Eta dagoeneko bertsio berri bat nolabait probatan dabiltza da, eta Windows 10-en ezaugarri batzuk hartu dituzte, eta beste berri batzuk gehitu dituzte, gaizki zuden gauzak pixkat hobetu, normalen egiten den gauza izaten dena. Eta Windowsen ezaugarrienetako, garrantzienetako bat da PC edo personal computer ordenagailu gehienetan instalatuta egoten zela. Azken finean mundu mailan saltzen ziren ordenagailu kopuru handiena Windows sistema eragile instalatzen zuten.
Orduan, gaur egun daukan nolabait indar hori hortik dator, bale? Ze azkenean ordenagailu gehienetan sistema eragilea instalatzen zen. Ze Windows bertsio izan ditugu 1985 ateatzen lehenengo bertsiotik gaur egun arte. Izan genitu lehenengoak Windows 1.0, Windows 2.0, Windows 3.0, vale? Hiru bertsioak nahiko antzekoak ziren, oinarria danetan basikoki berdina zen, baina gero beraien artean gauzak gehiago sartzen zituzten eta aldaketa txiki batzuk egin zituzten eta aldaketa nagusietako bakoitzari azkenean izen berri bat ematen zioten, bale? Eta hortik Windows 1.0, Windows 2.0 eta Windows 3.0 izen horiek. Hauen ondoren, ja 1982 urtean, Windows 3.1 bertsioa atera zuten. Bertsio honetan ja salto grafikoak eta, bazegon alde salto txiki bat ja eman zuten, eta grafikoki aldaketak egon ziren. Baina, oraindik ere, garaio horietan informatikatzen garatua eta, dana gaur egungo ikuspegitik ikusita, danako zaharkitu eta ikusten dugu. Windows 95 bertsioan hor salto nabarmen izan zen oso ondia, teknologikoki hemen Pentium izeneko mikrochipa atera ziren, eta potentzialdetik eta alde handia zegoen, eta grafikoki ere sistema aldatu behar izan zuten, eta grafikoki salto handia gontzen Windows 3.1 eta 95 arteko bertsio horretan. Gero Windows 98, 98 garren urtean, azkenen bertsio hauen izenak pixkat urtean araberako ere araberakoa da. Windows 95 hori 95 garren urtean atea zen, 98 garren urtean eta hortik izenaren zati hori. Windows Millennium edo hemen ikusten dugun zati hori, beste bertsioa da, teartean Windows 2000 atea zuten, Windows 2000, Windows 98 garren bertsio horren oso antzekoa da, eta Windows M edo Windows Millennium uste ditzen zela okeraz banago, ja beste itxura bat hartzen zuen. Hauen ondoren Windows XP, hau ere nahiko zagon izan zen, 2001 garren urtean ateratzen. Oso, egonkortasun aldetik asko zobea zen, garai hortako Windowseko bertsiorik onena izan zen. Gero Windows Vista ezan, hau nahiko traketxe izan zen bertsio hau, arazo desiente ematen zituen. Honen ondoren Windows 7, nire ustez hau pixkat onenetarikoa, grafikoki ere pixkat aldatzen zen, hori ere hardware aldetik askoz gehiago eskatzen zuen, ordenagailu sinpleetan zintzen instalatu, zeren sistema eragilea mugitzeko indarrik edo gaitasunik ez zukatelako. Gero Windows 8, 2012 garren urtean, bertsio hau pixkat salto handia emana izan zuten eta lotu nahi izan zuten pixkat ordenagaileko Windows eta mobileko eta tabletetako Windows sistema eragile horiek nolabait pixkat batu egina izan zituzten eta nahiko bertsio txarra atera zen, jendeari ez zitzaion asko gustatu eta segituan Windows 10 atera zuten eta kasu honetan nolabait pixkat berriro Windows 7ko sistema eragile horren antzeko estruktura edo sistemariaren strukturari mantentzen dute eta grafikoki ez da Windows 8 bezala, baizik eta Windows 7aren antzekoa da, baina, pixkat aldaketekin hori bai, baina, nahiko bertsio ona hau ere. Orduan, urten zehar, teknologia berritzen juten da, eta teknologia berritzen da nenean, bertsio berriak ere atera behar dira, nolabait hardware zati berri horiek,
etekin guztia atera izateko zati horiek, bale? Bueno, zer komentatu nahi baldin bazu ere, badaukazu hor komentarioen zatia, bale? Beraz, beldurri gabe komentatu nahi izan ezkero, eta gero, hori, kalderak baldin bazuazu erantzungo ditut, bai? Honekin jarraituz, Windowsekin jagokatu dugu pixkat, Linuxaren gauzak aipatuko ditugu orain, bale? Linux edo GNU Linux deitzen zaio batzutan, Unix sistemaragileen nolabait oinarrituta daude sistemaragile hauek, bale? Zeren Linux nolabait izen hartzen dute, baina bertsio asko daude. Garai batean, adibidez, Extremadurako komunitateak, beraiek garatu zuten beraien Linux sistemaragilea, bale? Linux izenekoa. Gaur egun uste jaz dagoela ez dute nolabait horrekin jarraitzen eta bertan bera utzi dute horren garapena, baina bere garaien atera zuten eta beraien nolabait udaletxetan edo administrazioan sistema hori erabiltzeko garatu egin zuten. Linux sistemaragileak garapen software librea deitzen zaie. Zer da software librea? Software librea da azkenean nolabait kodigoa irekia denean, bale? Hau da, programa bat edo sistemaragile bat kasu honetan librea denean, horren kodigoa, programatzerakoan erabiliten kodigoa, edonork hartu dezake, gero hori garatu alizateko, hobetzeko, edo aldaketak egin alizateko, edo horretan oinarrituta beste sistemaragile berri bat ateratzeko, bale? Doakoa da eta librea da, bale? Windows edo Mac sistemaragileen alderatu ezkero, horiek sistema itxiak dira, bale? Ez dira doakoak, lizentzia bat ordaindu beharra daukagu Linux, Windows eta Mac sistemaragileen kasuetan, eta Linuxen kasuetan gehiengo bertsioak doakoak izaten dira. Eta kasu batzuetan koste bat izaten dute, baina koste hori normalean izaten da nolabait gero laguntzarik behar izan ezkero daukazu telefono bat deitu alizateko, eta nolabait hori da ordaintzen dena, ez lizentzia bera. Eta, adibidez, hemen dozkagu bertsio batzuk, Windowsen kasuan ikusten genuen Windows urtetan zehar bertsio asko atera egin dirala. Linuxen kasuan urtean zehar bertsio ezberdinak atera dira, baina kasu honetan Linuxeko bertsio hauek, enpresa batek bertsio bat egiten du, beste enpresa batek beste bertsio bat egiten du, baina danak Linux nolabait oinarri bezala. Eta bakoitzak urtean zehar bere bertsioak atako ditu. Beraz, Fedora adibidez oso ezaguna da munduan, Debian ere oso ezaguna da, Red Hat ere oso ezaguna da, hemen ez dago listan, baina Linuxen bertsioen artean ezagunetakoa Red Hat izango litzateke Debianekin eta Fedorarekin hartzen baldin behiago, hiru horiek nire ustez izango ezagunenak. Adibidez, horiek bakoitzak, enpresa bakoitzak bere Linux bertsioa dauka eta urteetan zehar, bere bertsio ezberdinak atera dituzte, bakoitzean, Debianek bere bertsioak dauzka, urteetan zehar batzuk, Fedorak ere, Red Hatek ere, eta hauetako beste batzuk ere. Eta hemen dauzkazu, gaur egun oso ezaguna dena da Ubuntu. Hemen listan ez dago, hemen daukagu Fuduntu eta Kubuntu. Enpresa berdinekoak dira, baina helburu ezberdinak dauzkate. Daukagun ekipoaren arabera, Fuduntu edo Kubuntu erabilezakegu, edo bestela Ubuntu. Baina, hemen beste batzuk ere bada, Juayara, Linux Mint, Canopix, CentOS, Canaima, Arch Linux, asko daude, Gentoo oso ezaguna da. Nik hemendik batzuk ere probatuta dauzkat, eta, ondo daude, Orduan, asko daude. Hemen guk kazetagunan erabiltzen duguna Ubuntu izeneko bertsio bat da, Gaur egun Linuxen bertsioak, hor daude nolabait bere oinarri bi edo hiru oinarri ezberdin daude, eta bi hiru oinarrietan oinarritzen dira gero Linuxeko nolabait estetika esan dezagun. Genome eta beste KDE eta, baina
bestela ez dago grafikoki oso antzeko dira beraien artean, naiz eta enpresa ezberdinak garatu eta bale? Bueno, zeintzuk dira, bietan dauzkagun antzeko elementuak. Bueno, biak sistemara dira, logikoki, bale? Hori berdintasun bat, antzekotasun bat izango litzateke. Gero, hainbat erabiltzaile kudeatzeko gaitasuna dute. Bale? Kasu honetan erabiltzailea zertako, adibidez, etxe batean 3 pertsona baldin bagaude, bakoitzak bere erabiltzaile izan dezake, eta horrek esan nahi dena da, bakoitzak bere erabiltzailea izango luke sartzeko garaian bere izenarekin, eta nahi izan ezkero ere kontraseina edo pasaitz batekin. Sartutakoa, bakoitzak bere nolabait mahaigain edo escritorioko irudi hori, argazki hori, bakoitzak bere izango luke, bere karpetak, eta bakoitzak bere antolamenduarekin. Eta ez dira behaien artean nahazten. Bakoitzak bere nahi duen moduan antolatuko luke bere karpetak, bale? Orduan, bietan aukera hori daukagu. Erabiltzaile ezberdinak kudeatzeko gaitasun hori. Hainbatetan aplikazio ezberdinak aldi berean exekutatzeko aukera daukagu, bale? Horrek zer esan nahi du, adibidez, internetean nabigatzeko, adibidez, Mozilla Firefox nabigatzaile ireki dezakegu, eta era berean, ezakit, kalkuladora adibidez ere, exekutatu dezakegu, edo karpeta bat ireki, edo argazki bat ireki, bale? Oda, aplikazio ezberdinak aldi berean exekutatzen ditugu, bai? Bai Windowsen eta bai Linux sistema eragilean. Beste berdintasun bat, erabiltzaileen interakzio grafiko ona bizirik mantentzeko gai dira, bale? Horrek zer esan nahi du? Bueno, grafikoki sistema ezberdinekin grafikokin ikonoen bitartez, gezi baten bitartez, nolabait sistema eragilearekin tratatzeko modua grafikoki daukagu, bale? Xagoa erabiliz, xagoa daukan gezi hori erabiliz, ikonoak klikatzen ditugu, gauzak irikitzeko, edo interneten botoiak sakatzeko ere, dana nolabait grafikoki egiten dugu. Bai Linuxen eta bai Windows sisteman. Gero, sare zibernetiko edozein sistemarekin bateragarriak dira. Bueno, hau pixkat igual oso teknikoa da, baina gaur egun interneten sare zibernetikotan teknologia ezberdinak daude, eta kasu honetan bai Linux eta bai Windows bi sistemak sare ezberdin hauekin bateragarriak dira, bale? Gehiago, aplikazioak garatu daitezke, bale? Bai Linuxen eta bai Windowsen sistema ezberdinetarako aplikazioak garatu ditzakegu, bale? Programak. Gehiago, baliabide asko bihar dituzte hardwarean. Bueno, hau sistemaren arabera, bale? Windows beti izan da sistema eragile bat, hori behar asko izan dituzuna, bale? Hardware aldetik nolabait asko ateratzen diona, edo behar eskatzen diona, grafikokik gero edo rendimendu hori emateko. Baina Linuxen bertsioaren arabera batzuk baliabide asko behar dituzte funtzionatu izateko, baina beste Linuxen beste bertsio batzuk ordea bereziki horretarako pentsatuta daude, bale, hainbeste behar hori ez izateko, bale? Orduan, Linuxen daukan abantail bat hori izango da. Kasu batzuetan, ordenagailu zaharra izan ezkero, horretarako badaude Linux bertsio batzuk, non hardwaren behar horiek ez dira hain handiak, eta kasu horretan Linuxeko bertsio arin horiek erabiltzen ditugu ordenagailu zaharretan instalatu izateko, bale? Bestela hori, badaude Linuxen bertsio batzuk ere, Windows bezala behar handiak dauzkatenak. Gehiago, lehioak eta maigain bat ager dira bietan, bale? Hori, lehioen bitartez kudeatzen dira gauzak, eta gero, maigain edo eskritorio deitzen dena, desktop deitzen duguna, bietan daukagu, bale? Eta bertan badidez eskrtorioko argazki bat daukagu, edo jarri ezakegu, edo kolore bat besterik gabe, hori aukeran izaten da, bakoitzak zer jarri nahi izaten duen.
Beste goza bat bietan ere badaukaguna, eta ia sistema eragile gehienetan daukaguna, zakarrontzi bat, ezabatutako elementuak, argazkiak, bestiak edo karpetak edo zer gauza borratzen dugunean, danak zakarrontzira doaz, Eta gero, bertatik nahi izan ezkero errekuperatu egin dezakegu, edo ez hori bakoitzaren aukeran ere. Windowsen abantai batzuk, lehen komentatu bezala, ekipo gehienetan, 2019an hemen ikusten dugun bezala, munduan dauden ordenagailutatik 178ak Windows sistema erabiltzen zuten, Orduan, zergatik, ordenagailuko zati asko, ezberdin askorekin nolabait bateragarria delako, Edozen informatikaten da junezkero eta pieza berriak erosi ezkero, gure ordenagailuan jarri eta Windows sistema eragilearekin funtzionatzeko aukera badaukagu, Mac OS sistema erabili ezkero hori normalean ez da hori gertatzen, kasu horretan kontu zibili behar da ze elementu erosten ditugu, zeren kasu askotan ez dira bateragarriak. Windowsen daukan abantailetako bat hori da, hardwareko elementu askorekin bateragarria da, eta software softwareko programa askorekin ere bateragarria delako, Gero, oso erraza izaten da arazak konpontzea. Internet bidez laguntza asko topatu ezakegu Windows sistema eragailean arazak konpondu ahal izateko, oso ezaguna delako. Eta jende asko sistema hori badaukalako. Hainbat jarduetarako erabiltzeko erosoena da, erabiltzeko garaian oso erosoa da. Batez ere eta segura asko oso ohitutago delako Windows sistema eragilean erabiltzen dituen estiloa edo diseinua ekin ohituta gaudenez oso erraz egiten zaigu horren erabilpena. Gehiago, bateragarritasun katalogo handiena du. Eta beraz, baita jokoena ere. Hau programaekin gertatzen den bezala jokoen hori gertatzen da. Bateragarritasun handiak, katalogo oso handia. Joku gehienak Windowserak, ordenagailutaz hitz egiten gaudenean ez konsolaz, joku gehienak Windowserako ateratzen dira, eta gutxi batzuk Linux eta Mac OS sistematarako, gehiengoak Windows sistemarako ateratzen dituzte, Bere ekipoak fabrikatzen ez dituenez, eta inbeste hardware modatan funtzionatzen duenez, askatasun handia ematen du, lehen komentatu dizuen bezala, Windows hardwareko elementu ezberdin askorekin bateratu dezakegu, Eta horrek abantaila handia ematen du. Zer ondatu ezkero, pieza zati hori bakarrik aldatuko genduke, eta aurrera jarrituko genuke, arazori gabe. Urte gutxian, behin Windows sistema eragile berriak ateratzen dira, etengabeko aurrerapen sentsazioa emanik. Hau sistema eragile gehienetan ere gertatzen da, noizean behin, nolabait, aktualizazioa edo deitzen dela, mugikorretan ere topatzen ditugu gauza hauek, gauza batzuk ez badute ondo funtzionatzen, haulako elementu txikik konpondo egiten dituzte, eta ahal izan ezkero gauza berriak gehitu, baina normalean, segurtasun aldeko gauzak konpontzen dituzte, eta horrelako gauzak. Berritasun handiak normalean ez dira izaten, noizean behin baina normalean ez. Eta hemen jartzu urten behin edo, baina normalen pixka luzego izaten da. Desabantailak, Windowseko antivirus adibidez, badauka antivirus bat, baina ez da oso ona, normalean beste enpresa batek saldutako antivirus bat jartzea komendatzen da. Gero Windows lizentzia oso garestia da. Hemen, komentatu beharra dago, Windows lizentzia 15 euroko bat ere badago, baina gero formatatu ezkero jazdu balio, berri bat erosi beharko genuke, eta hori motata hortako ez badugu erosten, 70 euro ingurukoa izaten da prezioa normalean, bertsioan bera, beste batzuk egon daugei, eta, nahiko garestia da, Linuxen horren, Linuxeko lizentziak, normalean, hori, dana Linuxeko bertsioak, normalen doakoak izaten, ez da ordaindu behar.
Softwarea, Windowsen izaten dugun softwarea edo programak, normalean, badaukaten nolabait epe bat eta epe horren urte batzun buruan nolabait bertan bera geratzen da programa, Windowseko bertsio berriak erateatzen direlako, programak bertsio berriak erateatzen direlako, eta bertsio berriak programan bertsio berriak, sistema eragiko bertsio zarretan, ezin dire instalatu normalean, bale? Sistema eragile berri bat ateratzen duen bakoitzean, zure hardwarea erdi zaharkituta geratzen da, edo guztiz zaharkituta. Behar bezala gozatu ahal izateko. Hau pixkat erosten dugun ordenagailuaren arabera izaten da, bale? Merkatua banatzen balin badugu produktu basikoetan erdi mailakoak eta goi mailakoak, goi mailako produktu bat erosi ezkero, sistema eragile berriak ateratzen duzten goi mailako ekipo berri horretan normalean instalatu daiteke. Erdi mailako edo B mailako bat erosi ezkero, sistema eragile berri hori kasu askotan edo gehienetan ezin izango dugu instalatu honen errendimendua ez badugu hobetzen. Eta portatiletan adibidez hori ezin egin, bale? Enpresatan izate ditugun maigaineko ekipoak baldin maira, torrekoak edo ditzen dienak, kasu horietan pieza batzuk aldatu daitezke, baina portatiletan praktikoki ezin da ezer aldatu, bale? Eta kasu horietan errendimendua ezin da aldatu. Orduan ez badugu errendimendua hobetzen, sistema eragile berri horiek ezin ditugu instalatu. Bai? Bueno, mantentzeko, sistema eragilea mantentzeko, eta horretarako programak erabiltzen jakin behar dugu. Bueno, mantendu zer esan nahi du, azkenean zaborrak entzeko, programan registrotan uzten duen gauzak konpontzeko, Mac sistemak hau automatikoki egiten du, enpresak berak programat instalatzen du lan hori egiten duena. Korretan ere, beste enpresatzuk ere bere gauza bera egiten dute. Gauza ordenagailu munduan, bai Windows eta bai Linuxeko bertsioak, normalean ez dute lan hau egiten eta norberak egin behar du programa bat instalatuz eta mantenimendu hori eginez. Eta gero ez egonkorrena da, garai batean lehen Windowseko bertsioak epatitu gunean, Windows 95, 98, arazo asko ematen zuten, pantaiaz azul deitzen dana, urdinezko pantaila bat agertzen zen testu batzuekin, error, hau, arazo pantaiaz horiek, Windowseko bertsioetan arazo asko ematen zituzten. Eta Windows XP-an oraindik ere arazo batzuk ematen zituzten. Baina Windows 7, Windows 10 bertsioetan dagoeneko hau ez da horrela, beraz ez egonkorra Windowseko ezaugarri bat da, baina batez ere bertsio zaharrenetan, berrienetan ez da hain ez egonkorra, besteen antzera da funtzionatzen du. Bueno, Linuxeko abantaiak, merkeena da, ia doakoa normalean, esan dizuen bezala Linux ez da ordaintzen, batzuetan Linuxeko nolait paketea erosten da ordaintzen da, ez lizentzia bat, eta azkenean erosten dena da, nolabait gero atzekaletik enpresa bat daukazula, laguntzari behar izan ezkero, deitu alizateko, eta laguntzeko mail bat biali, eta hori, gauzak konpontzen laguntzen dugun enpresa bat. Linux beharrezko softwarea da, zure ordenagailuak programa hauek erabiltzeko. Aukera eman diezazun testu editoreak, jokoak, interneteko nabigatzaileak, eta Linux, Mac bezala, Unixen dauka jatorria, gaur egun hori ez dauka garrantzi handirik nolabait erabiltzailearentzat. Eta Windowsen gertatzen da bezala, aukera asko dauzkagu, jendeak uste duena, baina askoz aukera gehiago daude. Gehiena gainera, eta hori da abantaitako bat, software libreko sarerik handina dauka. Lehen esan dezuela, software libreatan, nolabait, bakoitzak, nahi izan ezkero, horren programatzeko kodigo hartu dezake, programa hori garatzen jarraitzeko edo aldaketak egin alizateko. Linuxen munduan, gauza hauek oso ezagunak izaten dira.
Gehiago, ondo programatuta eta mantenduta. Hiruetatik egonkorrena da. Mac OS baino egonkorragoa. Vale? Hau guztiz egia da. Linuxen bertsioak, bueno, agian ez danak, baina gehiengoak oso egonkorrak da. Vale? Ez dute arazorik ematen. Zeozer funtzionatzen ez badu, da guk behar bezala ez dugulako egiten. Ez sistemaraia arazoren bat izan duelako. Vale? Gero, baliabide gutxien konsumitzen duen sistema eragila da. Beraz, errendimendu handiena ematen du. Vale? Hori, hardware aldetik, Linuxek badauzka bertsio batzuk, nolabait, behar handia dauzkatenak, baina badaude beste asko, ez dutenak hainbeste hardware aldetik hainbeste behar. Eta beraz, errendimendua oso ona izaten da. Eta gehiago, ahultasunak beste dozen sistema eragiletan, baino azkarrago detektatu eta zuzentzen dira. Hemen hau kasuaren araberako izan daiteke. Bertsio batzutan badaude ekipo handiak lan egiten, bertsioiek nolabait garatzen edo zuzentzen, eta beste batzutan ez. Ezagunenetan, bai. Segituan ikusten duten dagoen arazoa, eta hori konpontzeko nolabait sistema ateratzen dute. Linuxen desabantaiak, dana bezala, abantaiak eta desabantaiak dauzkate. Joku gehienak Linuxen ez dago aukera instalatu alizateko aukera hori ez daukagu Linuxen. Joku gehienak, lehen komentatu duen bezala, Windowsen bertsioetarako ateratzen dute. Gero, oso zaila da laguntza aurkitzea arazen aurrean. Hemen lehen komentatu bezala, pixkat bertsioaren arabera. Ubuntu bertsioa erabilizkero adibidez oso ezaguna dena eta nolabait erabiltzaientzat errezenetarikoa erabiltzeko, kasu horretan badago laguntza asko interneten zehar. Beste bertsio batzuntzat, ez da hainbesteko laguntzarik egongo. Linuxen bertsioaren arabera laguntza egongo da edo ez. Kontuan izan da zenbat bertsio den, orokorrean ez dagoen beste laguntza, baina ezagun honetan badago laguntza asko, informazio asko. Beste gauza bat, Unix jakin behar da, ez da arraroa Linuxen erabiltzaile bat ikusteak koden lerroak idazten hastea programak eskuratu edo erabili ahal izateko. Eta hori oso gogaikarria da erabiltzaile gehienentzat. Bertsio gehienetan programak instalatzeko adibidez MS2 antzeko sistema daukagu, konsolan sistema ditzen zaio, eta azkenean programa bat instalatu izateko idatziz egin behar da dana. Adierazi behar zaio zein karpetatan instalatu nahi dugun, ze baimen motarekin, eta orduan hori pertsona arrunt batentzat ez da bat ere erraza edo gomendagarria. Linuxeko azkeneko bertsioetan Ubuntu eta beste enpresetako beste Linuxeko bertsio batzuetan, dagoeneko Windowsen antzera badaukagu esekutatzeko artxio bat, eta horren bitartez gero berak instalatzen du. Guk ezer idatzi behar izan gabe, baina Linuxeko bertsio guztietan ez da hori gertatzen. Baina hori, gaur egun gauzak asko aurreratu du eta zentzu horretan kasuaren arabera ez da hain besteko lana. Gero, inglesa hizkuntza estandarra da sistemaren komando lerroetarako eta mezetarako. Windowsen hau ere gertatzen da. MS2 erabili behar baldin badugu edo beste gauza bat, normalean inglesez izango ditugu tresnak. Gauza da, egia da, Linuxen komentatu dizuen bezala, bertsio askok nolabait informatika arloan oso ondo moldatzen duen jendarentzat eginda daudela eta kasu horietan programak instalatzeko dana idatzi barra dago eta horrelako sistemak erabiltzen dira. Kasu horietan ingelesa da tresna gehienetan erabiltzen den hizkuntza. Programa ezagunenetan badaude tresna asko gazteleraz edo beste hizkuntza batetan. Linuxen daukan abantaila bat ere bada sistema eragilea euskeraz, katalanez, gallegoz eta beste hizkuntza askotan jarri daitekeena. Windowsen kasuan ere euskeraz jarri daiteke, baina gertatzen dena da hemen programak libreak direnez jende askok lan hori egiten du, baina Windowsen kasuetan ez da hori gertatzen. Hori nire ustez adabantaia izan daiteke,
baina bueno. Eta azkenik, hirugarrenen beste programa batzuk administratzaile batek bakarrik instala ditzake. Bueno, honek zer esan nahi du? Bueno, Linux sistemareietan badago erabiltzaile bat, administratzaile izango dena, eta erabiltzaile horrek dauzka baimenak instalatu ahal izateko. Besteek, erabiltzaile arrunten baimenak izango dituzte, eta interneten biltzeko eta gauzak egiteko ez dute arazorik izango, baina instalatzeko garaian bai. Windowsen ere aukera hau ere badago, baina normalean sortzen dugun lehenengo erabiltzailea administratzailea da. Beraz, badauzkagu hemen horiek, baina nahi izan ezkero ere, sortu dezakegu erabiltzaile bat administratzaile moduan, eta gero erabiltzaile arruntak egunez egun erabila izateko. Linuxen derrigorrezkoa da administratzaileko erabiltzaile bat, eta gero normalan egunez egun erabiliko dugun erabiltzaile sortzea. Pixkat laburtuta, Windowsek merkatukota handiena doka. Berdin dio Linux, macOS eta beste sistema eragile ezberdinak hartzea, Windowsek daukan merkatu zarerik handiena. Haulte handienarekin. Zergatik, lehen komentatu bezala, hardware zati ezberdin askorekin funtzionatzen du, ekipo hauek nolabait ordenagailuak merketu egiten ditu, ez Macen kasuan gertatzen den bezala, eta bere garaian erabiltzeko zuen erreztasunagatik, nolabait oso ezaguna egintzen, eta merkatuko zati handienarekin egintzen bere garaian. Gero, programaniztasuna eta hardwarekiko bateragarritasun handiagoa da Windowsen, Linuxen baino. Hau, komentatu dugun bezala, azkenen Linux merkatu handiena baldin badauka, logikoa da, daukan ezagarrenengatik, hardware zati ezberdinekin daukan bateragarritasun horrekin ondorioz, azkenean erozen arazo izan ezkero oso horreza da hori konpontzea eta aurrera jarraitzea. Hirugarrengo puntuan irakurtzen baldin badugu, Linux doakoa da, lizentzia ordaindu behar den Windowsen aldean. Linux ez dugu ordaindu behar izango eta Windows legalki izan nahi baldin badugu behintzat, ordaindu egin beharra dago. Lizentzia erosi egin behar da, sistema eragilea behar den bezala funtzionatu ahal izateko. Linuxen kasuan, gehiengoak doakoak dira eta ez da ezer ordaindu behar. Eta azken puntua irakurtzen baldin badugu, informatikari buruzko aldez aurreko ezagutza batzuk behar dira Linux Windowsekin parekatzeko. Windows erabili ahal izateko erabiltzaile arrun bat bezala, informatika aldetik ez da gauza handirik jakin behar, baina Linuxeko sistema gehienetan, lehen komentatu duen bezala, pixkat informatika munduan jakinduna edo gauza desiente jakin behar dira ondo moldatzeko. Beste bertsio batzutan ez da hori beharrezkoa izango, adibidez Ubuntuko bertsioa, nolabait jendari Linux sistema erabiltzeko garaian gauzak asko errazteko sortu zen, eta bertsio horretan eta beste askotan hori asko landu egin dute eta nolabait Windowsen parean daude. Baina egia da Linuxeko bertsio gehienak ez daudela, ez daukate helburu hori, eta ez daude Windowsen parean erabiltzeko garaian erreztasun hori izatean. Hauxe izan da guztia gaurkoz, ez dakit dudarik edo badaukazuen, dudarik baldin bakazu idatzi lasai eta erantzuten saiatuko naiz. Ez dakite dudarik badaukazuen, ez? Dudarik ez baldin bakazute, hemen utziko dugu gaurko hitzaldi hau, eta hurrengo hitzaldian ikusiko gara. Hurrengora arte.